Euskararen eskakizuna zintzilik dagoen garai hauetan, ertzainak kalean ikusi ditugu, baina argi Kalifornian ere ez da eta ertzainik. Baina izue, Euskarak naiz eta Europarlamentuak ere honezkero aitortu den ofizialak diren hizkuntzak present izan behar dutela, ikusentzunezko plataforma guztietan, badakizue, Netflix, HBO, ugari dira. Aizue, batzurentzat jarraitzen dugu izaten exótico? Una cosa me encanta, una nana euskera. Oh, me encanta, macho, precioso. Ez dugu esango erotiko folkloriko. Pero canto bola de dragón en euskera. Guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, dragoien atxorrik edela. Hauteskunde kanpainak ez du barkatzen baina, eta aizue, emakume, sortzaile, gazte, arabar, kainakai, ez dute bakean utziko. Biziberritze prozesuaz arago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzita. Kezkarako aukera bada, eta justizia arlotik azken garaiotan hizkuntz eskakizunekin, edota oroar hizkuntz politikari dagozkion ebazpenak ugari ari dira izaten, ez dago garbi nork erabakitzen duen zer azken batean euskarari dagokionean espreski. Azaroaren 4 manifestaziorako dei egin du kontseiluak eta bide horretan ohartarazpena entzun berri diozue Idurre Eskixabeli. Hiritar askoren euskaraz bizitzeko aukera hori bera arriskuan dagoela. Gaur, bertan, agerraldi horretan parte hartutako eragile ugari izan direla eta irudi horietan ikusi duzu egin zuzen ere Bilbon Euskal Autonomia Erkidegoko justizia auzitegi nagusiaren atarian batu direla denak eta esan da bezala azaroaren 4 manifestaziorako deia egin dutela. Bide horretan kazetariek ere eman dute gaurko agerraldiaren berri sare sozialetan, baina aizue, egunotan albiste izan da Nafarroan ofizialtasunarekin ere oraindik ere hainbeste burua uste duten Nafarroan badela ekimen berri bat eta hitzordua lehenago izango da. Ekainaren 10 egin dute euskararen alde zorionekoak egitasmoko kideek. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10 mobilizaziorako. Ez alda raroa zorionik gabe, Nafarroa! Egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Koreografia eta bestirekin ez ote gara erotuko, baina dantzan aritzeko aitzakiarik ez da falta izango, eta aizue, aipatu gabe ez ditugu utziko herri urratxe badegula igande honetan, laster dugula ibilaldia Bizkaian Ondarroan, baina aurkeztu berri dutena, Orereta Errenteria kilometroak hau ere badator. Urriaren lehenean duzu hitzordua beraz Gipuzkoako ikastolen elkarteak sustatuta, gogora dezagun egunotan aktualitatean hizpide izan dugula ikastolen elkartea bera ere, hezkuntza legearen inguruan
Ez delako ikamikarik falta eta tira, izan dadila urrats hobeak eta hezkuntza sistema publiko kalitatezkoagoa izateko guztiontzako, baina esandakoa. Bien bitartean, urriaren lehenean hitzordua duzue Oarso aldean eta gainera Oarso eta Bidasoa aldeko musikariekin oraingo honetan berako Janus Lesterren eskutik osatu dute aurtengo Kilometroak jaialdiaren abestia. Zabaldu duzu bidea, fabrikata etxe artean, iturburua ideak, aro berrien atean, zure zurrunbiloetan, gazia eta gozoa, gogorarazi diguzu, hor dagoela itxasoa. Beragora nola nora, herriola, kilometroz kilometro, itxasora, herriora, euskara marean gora, herriola, kilometroz kilometro, itxasora, herriora. Ilargia da marea, mugidezaken bakarra, gugeu gara euskararen, ilargi bete bakarra. Alde bat eta bestea, ezkerra eta eskubia, biak batera da euskara, ibaia eta zubia. Beragora nola nora, herriola, kilometroz kilometro, itxasora, herriora, euskara marean gora, herriola, kilometroz kilometro, itxasora, herriora. Besarkatzen du herria, plaza kaleak, auzoak, zarra eta berria. Hortxe dago itxasoa, hurbila lausoa. Hortxe dago itxasoa, euskaraz herri osoa. Haurdunaldia eteteko eskubidea irmoagoa da, Espainiako goi auzitegiek eskuinak ezarretako helegiteak atzera botata. Honen bestez, momentuz behintzat, erdietxitako eskubidea eta bermea 14 astez behintzat haurdunaldia eteteko eskubidea dugula emakumeok eta osasuna arriskuan izan da, 22 astera artekoa da horretarako erabakitzeko eskubidea.
Kalifornian ere ez da ertzainik, ez, eta egunotako hainbat kontu elkar gurutzatuta, besteak beste, astelenean Bilboko kaleetan ertzain zenbaitzuk egindako manifestazioa eta turra eragozteko mehatxua izpide izan ditu Iñaki Sotok naizen edota garan zuzendari den heinean. Editorial moduko honetan kontakizun interesgarri egiten digu eta sare sozialetako loturak ere eskuragarri jarri. Eta bide horretan guk geuk hori berreskuratu nahi izan dugu. Izan ere, manifestazio honen karietara hainbat izan dira kezkak edota mahai gainean jarritako auziak besteak beste ertzaintzan zer gertatzen ari ote den. Bide horretan, esan da bezala, besteak beste Kalifornian ere ez dela ertzainik. Horixe adierazten digu Iñaki Sotok esandako agerkari honetan eta besteak beste turra blokeatzeko mehatxuari buruzko hausnarketak dakartza. Baina hori dena kontatzerako orduan bagoaz baita ere egunotan Hollywooden gidoilariek egindako greba horretara. Zergatik, bertan ezaguna izan delako, bertako gidoilari ospetsuenen artean den David Simonen kaleratzea. Eta kaleratzea horretan zer gertatu ote da. Kaleratze horren karietara David Simonen sare sozialetara eta Twitter sare sozialera zuzenean jo eskero, ikusiko dugu egunotan greba izan dela eta greba horren irudiak jarri dituela bere sare sozialetan Netflix edota HBO-ko serie ezagunen gidoilari denak. Eta esango duzue David Simon hau nor izango ote da, hainbat izan dira, serie ezagunak oso, bere bolalumaren eskuetatik atera direnak, The Wire esaterako. When you walk through the garden, watch your... Ezaguna da baita ere, esate baterako, Generation Kill seriaren egilere badelako, Ipar Ameriketako errealitate sozial zailaren lekuko, eta esan genezake, bere lanaren baitan protagonistak direla askotan, besteak beste, polizia gorputz ezberdinetako gertaera, auzi eta ustelkeria kasuak. Engage those buildings! Sir, that's more than 3,000 meters away. Range of my 50 is 1830. Hain zuzen ere, bere azken lanen artean da We Own This City. Eta bertan, besteak beste, Baltimoreko poliziaren auziak dira izpide hartzen dituenak. Eta bertan gertatutako indarkeria eskandaluen nolabaiteko kronika ere badau. You guys have locked up and beat on so many people, we can't get 12 in a box we're willing to trust what a cop says. Could there ever be a moment where a police officer performed their job in such a manner? Aipatutako polizia jarrera edota jokabide ezarritako polizia jokabideak susmopean jartzen dituen serie da hain zuzen ere. Rest is up to them. Baina gatozen berriz ere Euskal Herrialdera eta Simonek Hollywoodeko grebalarien irudiak bere sare sozialetan irudikatu edo argitaratzen zituen ordu berberean ari ziren manifestatzen Bilboko kaleetan akaso Simonen telesail bateko protagonista izan zitezken polizia talde, esan dezagun mardul bat. Eta bide horretan esango dugu, baina nortzuk ote dira bertan manifestatzen ari ziren ertzainak. Guk dakigula Bilboko manifestaziorako deialdia ertzain estan persona batek egin zuen. Eta zentzu horretan, Simonen serie horretan protagonista izan zitezken horiek eta ez ezagunak izan daitezken ordezkariek antolatuta, zeintzuk dira eskatutako aldarrikapenak edo zein da auzia? Eta deialdia babestu duten ahots ezberdinek modua sindikalean egin dute, ez sindikatuen izenean.
jakina. Mahai horretan ordezkaritza dute ertzainen ordezkaritza legitimoa duten ordezkariek. Orain arteko negoziazioetan, hainbat arlotan aurrera pausuak lortu dira azken aldi honetan. Adibidez, ertzainen karrera profesionala diruz onartzeko hartu diren akordioak, honek ekarri du 23 milioitan hobetzea soldata ordaintzeko erabiltzen den diru partida. Garbi dagoena da, ertzaintzaren baitan saltsa dezentekoa dagoela eta Jaurlaritzak azken urteetan izandako kudeaketak zerikusia izango duela guzti honetan. Eta kontakizun guzti honekin agerian edo behintzat mahai gainean jarri nahi genuen hausnarketa hauxe da, eta aurrera begira zein izango da Jaurlaritzak ertzaintzarekin duen estrategia edo markatutako ibilbide horria. Garbi dagoena da, badagoela sindikatuek osatutako mahai bat, Jaurlaritza bertan dena. Eta, ez dugu ikusten beste biderik, negoziazioarena ez bada aurrera pausuak ematen jarraitzeko. Garbi dagoena da, bestalde, mahai horretan ordezkaritza ez duten eragile, agente edo norbanako batzuk itzaletan behintzat egon badaudela, eta mahai horretan isla edo ordezkaritzarik izan gabe ere, Bilboko kaleetan mehatxu garrantzitsua egin dutela. Hain zuzen ere, Euskal Herria alderik alde zeharkatuko duen mundu mailako Frantziako turra lasterketa ezaguna, oztopatu edo boikoteatzeko mehatxua. Oye, pues ya me alegro. Yo también, un placer conocerte, no te conocía y... Nolako saltsa hauteskunde kanpainaren erdigunean zer egiten ote du Arabako emakume sortzaile gazte honek, eta badirudi baten batzuk behintzat ataka zailean jarri dutela. Edo nola ere, oraindik ere tantaka segitzen du, kain-nakai, musikariaren auziak, eta kasu honetan Ortuzar jaunaz haratago Gorka Urtaran Gasteizko alkatea bera ere ikusi dugu horri buruz hizketan, eta Notizias taldean egindako iritzi artikulu honetan besteak beste berriz ere erdigunean jartzen du Iratxe Aguilar abeslari ezaguna. Batira, bide horretan kain-nakaik bere buruaren alde adirazi izan du, ez duela inolako joko politikotan parte hartu nahi izan, baina ez da nahikoa izan, eta badirudi oraindik ere zeresana ematen segituko duela auziak gure aldetik behintzat, ea zorterik duen eta emakume gazte sortzaile izateagatik ez duen behar adinako baina egur gehiago jasotzen. Una nana, euskera, me encanta, macho, precioso. Aipatu dizuegu batzuentzat euskara ez dela ofizial, ez dela aitortzekoa, euskal filologia bera ere ez omen da garrantzitsua, eta haratago euskara batzuentzat folkloriko erotiko festibo, ez dakigu oso ondo zer nola, argi, Kanal Sur eta Telesur ez dira gauza bera, badazpada esaten dizuegu. Una nana en euskera, que no sé cómo... pero no sabes... No, yo quería saber. Eta bai, segi dezagun gasteiztar bati 3. gradua ezarri nahi izan diote, baina kanta iguzu, mesedez euskaraz hain ez ezagun eta ez dakite beste artxipilago bateko hizkuntza eder ez ezagun urrutiko hori. Ez zuen alde egingo, egoak ebaki banuzkio. Oye, ma cantas bien. Mikel Aguak entzungo balu hau. Pero canto bola de dragón en euskera. Guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, dragoien atxorrik edo.
Ez dugu zalantzarik, bat baina gehiago laguntza psikologikoa behar izaten duela alako jaialdi elektronikoen ostean, baina izue musika elektronikoa hori baina askoz ere gehiago bada, eta gaur egun goi mailako sorkuntzaren barruan sar genezake musika konposizio elektronikoa. Aizue, dance festivalak hortan bide interesgarria zabaldu du, eta hainbat disiplina batzeko gaitasuna erakutsi baita ere. Euskal sortzaile hauek eta dance festivalak gainera muga guztiak gainditzea lortu du, Europara ere jauzi egin du, baina orain honetan Euskal Herriko Unibertsitateko psikologia fakultatera, eta bertan ikerketa berezi bat. Zer nolako eragina duen musika elektronikoak geure adimenean. Aizue, dance.eusen sartu besterik ez duzue, eta inkesta betetzeko aukera baduzue bertan, eta parte hartu proiektu interesgarri honetan. Edo nola ere, musika elektronikoa aipatu dizugu, baina guazen adimen artifizialari ere tarte egitera. Eta zergatik, akaso batzuek oraindik ez duzu ezagutuko, baina Twitter, sare sozialetan lanagatik edo bestelako kontuagatik aixian gabiltzanok, askotan ikusi dugu edo topo egin dugu azken garaiotan Bilbo zahar ura nola berreskuratu den adimen artifizialari esker, eta aizue, guk bildumatxo hori nahi izan dizuegu, eta gainera izen abizena jarrita. Niko Vázquez, musikari bilbotarra da, guzti honen atzean dabilena, eta aizue, ikusgarria da benetan, zer nolako emaitzak lortu dituen, adimen artifizial akaso batzutan beldurgarri honen eskutik, bestelako kontu, interesgarri, eta tira, ekarpen kulturala egin dezaketenak ere badira. Bagoazela, baina badakizue egunero izango gaituzuela hemen astelenetik ostiralera, iluntzean, hemen kolpez kolperen antenatikat albistegi azido, berezi, ezoiko, profesional, fidagarri honetan, analisirako tartea hartzen dugun tarte honetan, baina adio esan aurretik guazen berriz ere Twitter plataforma horretara, badakigu gaur akaso Twitter gaindosiare izango zenutela, baina izue, askotan ez dugu tarterik, behar bezala jarraitzeko sare sozialetako eguneroko edo aktualitate hori, eta guk tarteka behintzat gauza interesgarriak ekarri nahi dizkizuegu, bereziki euskal komunitateari lotuta datozen Twitterreko jarioak. Eta azken jario hau, zinemarekin lotuta. Twitter sare sozial horretan, euskal erabiltzaile askok bat egin dutelako ari batean. Zein helburu zuen ari horrek, zein zinema filmetako irudi datorkigu gogora. Euskal ikusleek zein filmetako pantalla irudi dute gogoko edo zerbaitengatik plazaratu nahi izan dute. Honekin adio esango dizuegu, baina badakizue. Nahi eran aurkituko gaituzuela kolpez kolperen sare sozialetan Twitterren barnean. Esku bat nahi dut. Emaidazu esku bat. Nahi nuke esku bat. Emaidazu. Nahi nuke esku bat. Ni bai, zorioneku. Nahi nuke esku bat. Zorioneko bat libre egin azan. Askatu
zorionekoa nahi nuke esku bat, zorionekoa nahi